Hamelingo biztanleek xagu guztiak desagertu zirelako pozarren egundoko festa ospatu zuten. Horrengo egunean, udaletxean agindu zizkioten diruak eskatu zituen txirulariak. Baizuk, agindu zen izkidaten urrezko txampona kobratzera dator, esan zuen besterik. Baina Hamelingo agintariek mehatxua desagertuta zegoenez, burla eginez eta hitz itxusiak esanez bidali zuten. Alde hemendik, benetan uste zenuen txirula jotze utxagatik urre hori guztia ordainduko genuela? Txirularia haserretu egin zen. Baina herritarrekin demandan hasi beharrean, badakitzu zer egin zuen? Ondoen egiten zekienari ekin zion txirularia. Txirula jotzen hasi zen. Hiriko aurrak musika entzun zutenean dantzara hasi ziren eta txirulariari jarraitu zioten. Hain politia zen musika. Txirulariak hiriaren kanpoaldean eman zituen eta hiekin batera mendi artean desagertu zen. Tristura handia izan zen. Herritarrek ezin zuten sinistu gertatutakoa. Txirulariak xaguak eraman zituen bezala, aurrak ere eraman zituen. Orduan konturatu ziren egindako akatsaz. Bat, agindutakoa ez zuten bete. Eta bi, gainera, burla egin zioten txirulariari. Damututa, haren bila joan ziren guztiak eta aurkitu zutenean besarkatzeko eta barkatzeko eskartzeaz gain,
aurrak bueltan ekartzen bazituen, agindutako 100 txanponen ordez 200 emango zizkiotela esan zioten. Han bueltatu zen txirularia aur guztiak dantzan bere atzetik zirela. Herritarrak pozez gainezka eta ungituta agindutako guztia eman zioten txirulariari. Ikusi duzue, agindutakoa ez betetzeagatik eta txirulariaren talentua ez baloratzeagatik, Hamelingo biztanleek ia betiko galdu zituzten beren seme-alaba bat. Hamelingo txirula jolearen historia, hasieran esan bezala, 1984 urtean, urte horren inguruan behintzat, izandako gertakizunen batean dago oinarrituta. Eta gerora, Grimanaiek historio horren hainbat kondaira jaso ondoren ipuina sortu zuten. Gaur egun, Hamelingo alde zaharra ikusteko modurik erakargarriena txirulariaren bidea jarraitzea omen da. Eta bibilbide horretan, kale bat omen dago eskainita ipuinean jasota dagoen gertakizunari. Gainera, esaten dutenez, kale hartan ez da musikarik jotzen. Bertatik musika banda, txaranga, odena delakoa pasatzen denean, musika jotzeari utzi egiten diote gertakizun